Kaixo, ubideak ebaluazio ibilbidea egiten hasi behar dugu eta atariko argibide batzuk azalduko ditugu ongi hasteko. Ikastaroan gaudela lehenik ateratzen zaizkigu bi foro, hau albisteena da, administrariek oharrak eta zabaltzeko. Hau zalantzen foro izango litzake, hemen guk parte hartu dezakegu eta galdetu dezakegu tutorei, ikastaroaren tutorei, eta hemen ohiko galdera eta erantzun batzuk jarrita daude. Gero ikusten duzuen bezala, 5 modulo daude. Sarrerako bat, sarrerako informazioarekin eta horrela, eta gero 3 modulo egiteko, nolabait, zereginak egongo dira. Eta amaierakoa, enkesta batzuk erantzun, eta domina lortzeko. Hemen, guzti hau ikusi eta irakurri behar dugu. Hemen dago ikastaroaren gidaliburua, baldintzak onartu beharrekoak eta hasierako galdetegia. Eta hemen ikusten duzu beti, ikusi ondoren, ikusita dagoela berdez aterako zaigu. Esan bezala, sartzen garenean horrietan da irakurtzen dugunean, ikusita bezala geldituko da berdez. Bideoen kasuan markatu behar dugu, ikusi gisa, liburuan kontuz, liburuko horri guztiak irakurri behar ditugu eta. Orduan jarriko dugu ikusita. Eta ikusten duzue, hau adibidez, ez dut oraindik begiratu, eta ez dago berdez, eta hau ere ez. Guztiak berdez egon behar dira, ontzat emateko. Moduloen egitura berdina da, 1, 2 eta 3. Sartzen bagara, importantea, azken batean hau da teoria edo argibideak gero zeregina egin ahal izateko. Hemen daukagu informazio guztia gero egin ahal izateko zereginak. Zereginean ondo irakurri behar ditugu urratsak. Eta importantea, zerbait edukiren bat egiteko esaten digutenean, zein atalez osatuta egon behar duen kontuan eukitzea. Ondo irakurri urratsak eta oharrak ere. Adibidez hau, guk eskaintzen ditugun baliabide guztiak publik izan behar dira edonorentzat. Partekatzerakoan publik. Hau ere oso importante. Begiratu ondo kalifikazio irizpideak. Zuzentzaileak honi begiratuko baitio, zuzentzerakoan eta ontzat ematek. Prest dugunean, gehitu bidalketa. Ikastaro honetan portfolio bat egin behar dugu eta horren esteka itxatzi beharko dugu hemen. Sortzen ditugun eduki guztiak portfolioan argitaratu behar ditugu. Eta hemen, portfolioaren atal ezberdinen esteka edo URL-a jartzeko esango digute. Nik kopiatuta daukat, baina hau ikusten duzue esteka hau ez dagoela aktibo. Beraz, egin behar dut, aktibo jarri. Hortarako, emango diot estekari, eta hemen berriro itxatzi behar dut, eta esango diot, irekitzeko leiho berri batean. Sortu eta ikusten da orain aktibo dagoela. Eta hortik zuzentzaileak ikusiko du egin duguna. Dokumentuak eta gutxi igo beharko ditugu, batez ere izango da gure portfolioaren esteka jartzea. Jarri dugunean, gorde bidalketa. Eta amaierako moduluan, horri hau irakurri, hausnarketa partekatuarena, galdetegia berriro erantzun, ikastaroaren ebaluazioa, hausnarketa partekatua, hau ikastetxe osoan egiteko da, hemen dago gida, eta ikastetxean egiten den hausnarketa partekatu hori igoko du beak. Eta azkenik, helburua da domina lortzea. Ikastaroaren atal guztiak bete ditugunean, domina emango digute, azken finean iruditxo bada, eta profilera joan, zure izen abizena eta domina agertzen diren irudia egin, horren pantalla irudia egin behar da. Portfoliora igo, eta gero portfolioaren esteka jarri, beste zeregin guztietan egin dugun bezala. Eta listo, bukatuta egongo litzake. Bueno has gaitezen ikastaroarekin.